Mendia, Leia, Norgehiagoka, beti izan ditu bidelagun Euskal Herriak. Apustuak ere, beste inonez bezalako garrantzia izan du euskal gizartean. Mahai inguruan, alkolak berotutako mingainak geldi ezin edukita, horrela sortzen dira apustuak inguru honetan, eta hau ere, ez zen exzepzio izan. Izen handiak eman ditu eskaladak, baina eskaladako bi oilar batuko dira martxoaren erdialdeko erronka honetan. Denbora, entrenamendu eta bizipen ugari partekatutako bi txikitako lagun izango dira aurrez aurre. Baina apustua gerturatu ala, nabari dira tentsioa, urduritasunak eta azpijokoak. Txomin da erronkako lehen lehiakidea. Messi ez izenez ere ezagutzen da bere bizar oparoagatik. Jose Mari Olasagasti bera ere txiki utziko luke honen apusturako grinak, baina bere historialak ordea ez dio bat ere laguntzen. Gabi da erronkako bigarren partaidea, hirurako Kilian ere deitzen diote. Abraham Olano bera ere katea utzita utzi zuen mendate batean gora, baina orain pareta vertikalera etorri da eta apusturako ikaragarrizko gogoz. Messi ala Kilian, hirura edo anoeta, egin apustu ikusentzule.